guardion ohartxo bat eman edutzu eta hasi horretikan etorri zaitxe pixkat aurrera ez dugu jango inok. Eta garantzitsua da eukitzia bakoitza globo bat eta gero kantatzeko, estribillo kantatzeko papertxo bat. Dauzkazue mai horretan, bai? Egoitz eta sundaren maixa. Bai? Eskerrik asko. Amaika egun euskeraz. Euskeraz dakixen eri euskeraz bakarrik egin behar dutxet. Euskeraz ulertzen da beneri euskeraz egin dutxet. Naiz eta arek erdera zeratzu. Ez du sekula olakorik egin. Mirenekin adibidez oso utxitan egin dut euskeraz. Bixo dakigu, baina erdera zeitzen dugu esinetan. Utsuria da. Eta Mikelekin, ba burutik eskata pasatzen euskeraz egin. Ulertzen dau, baina ez da sekula euskeraz egin. Izen emotia erraza da, baina osartuko naiz, hau bizitxapia jarri eta kalera urtetzen. Eta lotxatzen ba naiz, eta ingurukoak ia zehoz erredoten galdetzen badozte? Boa, ez dakizein, euskalduna naiz, euskaltzalia naizela esango neuke, baina ai ama, zelako esperientzia izango da. Todavía no soy capaz de hablar en euskera, pero más o menos lo entiendo. Aunque yo les responda en castellano, les diré que me hablen en euskera. Ellos me hablarán en euskera y yo les responderé en castellano. Creo que nos arreglaremos bien. No tendremos problemas para entendernos. O sí, bueno, ay, ay, ya veremos. Me colocaré la chapa de Bellari Press y a ver qué pasa. Vaya aventura, voy a animarme. ¿Por qué no? En el pueblo me consideran Erdaldun, pero también eso puede cambiar poco a poco. Y seré yo quien dé el primer paso. Seré Bellari Press. Eguardion danori, eguardion zalaluze. Eguardion da ongietorri, Euskal Aldia proiektuan aurkezpen publikora. Eguardion, bai danoi, abenduak hiru egun ditu gaur, Euskararen nazioarteko eguna da, Euskara eta euskaldunok plaza publikora irteteko eguna, zuarruzetarron batu eta gure euskaltasuna aldarrikatzeko eguna. 2013an etorri ginen estrainekoz, plaza barrira euskarak 375 egun dituala aldarrikatzen. Ordutik ez dugu gutxein. Zua piztu dugu, kantuan egin dugu, soka dantza egin dugu, zer ez dugu bai. Zuarruzetarrok euskararen alde gaudela esateko ekintzak izan dira guzti hauek. Gure euskalduntasuna plazaratzeko ekimen simbolikoak. Herri edo komunitate moduan irten gara plazara. Modu parte hartzaile eta jaigiroan. Euskalduna garela esatera. Aurten baina, proposamen berri batetik gatoz. Euskararen alde egotetik, euskarian alde eitzeko proposamena egingo dozku zoralduzeko euskarak 375 egun taldiak. Euskaraz egiteko proposamena da Euskaraldia. Izan ere, euskararen alde egotea ondo dago, baina ez da nahikoa. Euskaraz egiten ez badu. Izan ere, egiten duguna gara. Bueno, zatozte, euskarak 375 egun taldeko kideak, emezabetenak, eta galdera batzuk dauzkagu zuentza, euskaraldia zer da pixkat, hobeto aztertzeko. Bueno, batetik lehenengo, Mikel Leunda, zertarako Euskaraldia? Bueno, Euskaraldia batetik nik uste dut gizartea aktibatzeko. Euskara gizarte osuaren ardura dala sozializatzeko eta bestetik hizkuntza ohiturak aldatzeko. Jente asko dago, ondio, euskaldun asko dare, gare, euskaldunekin be, edo euskaraz ulertzeko gai direnekin erderaz gaitzeko ohitura daukagunak.
eta hori aldatzeko lehenengo pausua izatia nahi dago ekimen honek. Entzun du ekimen honek 11 egun iraungo dituela. Eta noiz izango dira ba 11 egun horrek? Ba, datorren urteko ekimen bada, baina urte oso bat biako dugu badana prestatzeko, ezta? Datorren urteko 2018ko azaruan 23an hasiko gara eta euskararen egunean bukatuko da. 11 egun euskaraz izango da. Hori dena antolatzeko eta egitasmo honeri sakona hobetzeko abenduan 16an batu zutondora jardunaldiak egingo dugu, zapatu goiza da. Eta ia ba, antolakuntzarako taldetxo bat osatzen dugun eta girua prestatzen joaten gara datorren urterako. Eta horrekin batera, ba, herriko eragile, talde, erakundetara joango gara aurkestera, ba, alik eta herritar gehien batu den datorren urteko ekimen bat. Bueno, ekimenean ofiziak eta belarri prestak joango gara, eta horietako bide ausko hemen, horreta kamariko, zer da? Ahobizi eta zer da belarri prest? Ahobizi da euskera sortu. Eta hitz egiten duten egin 11 egunez kompromiso hartian euskera zeretia bakar. Los belarri prest seremos los que entendemos euskara, pero nos es difícil hablarlo. Durante los 11 días os pediremos que nos habléis en euskera a los que sepáis, aunque nosotros contestemos en castellano. Intentaremos usar lo poquito que sabemos en euskera. Experimentaremos las conversaciones bilingües. Eta ekimen hau zora luzen bakarrik izango da? Ez, Euskal Herria zuan izango da. Euskaltzaleen topaguneak eta Eusko Jaurlaritzak abiatutako proiektu bada, eta arrezkero, maiatzetik ona, 41 herri edo hasi gara pixkat martxan ekimen hau prestatzen. Eta astian, ba, Euskal Herriko herri gehiago batzen dabiz. Orduan, datorren urterako, ba, espero dugu Euskal Herri osoan, eta Euskal Herri osoa da iparralde, hegoalde eta dano batean. Mikel, hau, experimento bada, edo beste nun baita de ikaren daia. Experimentua da neurri baten, baina aldez aurretik beste hainbat edo zeinbait lekutan probatutako experimentua da. Donostiako egia osoan hasi ziren, Lasarte Orian eta Araian behen burutu dira antzerako ekimenak eta egisa esan danak oso emaitza ona eman ditzue. Eta hori ikusitza, ba, erabaki gabe Jaurlaritzak eta Euskaltzaleon topaguneak nazio mailara edo herri gehiagotara zabaltzia. Eta dei horri eutziz, ba, soraluzen, udalak eta pilpilean Euskaldunan elkartiak erabaki dugu, ba, gupe esperimentatzia hemen aurten, bueno, urten ez, datorren urtean, urte bete barru, isa, esperimentu hori soraluzera ekartzi. Ba, doz, eskerrik asko zuen azalpen egaitzik lagunok eta Euskal Herria zer den berri emateatik. Erreza edo zintia emoten dago, indain horrek, baina sakona eta mamitsua da oso proiektu berriak eskintzen eta eskatzen diguna. Eta gero, gaurko ezmen hori amaitzera goiaz, baina aurkezmen honi amaiera bat autoria emateko kantuan amaitzuko dugu. Bertso eskolakoek prestautako koplak dauzkagu, banatu dozu ditugun horrixetan, eta geuk ontzan kantauko dugu eta beste guztio hor behial. Danon artean kantauko dugu parte izango da estribilua. Edo, bueno, apiskat txukun urten dela, ba, ensaio txiki bat egingo dugu, ontsi. Estribilua partian ensaio txiki bat egingo dugu. Ez badakazue globo edo papelik, hortxe maixan dago hartzeko aukeria. Anima eta guazen dano kantura. Ina, gero guztotonua eta barriko. Eta etorri dano plazara, hemen, baratian zorazten oketa, etorri.
nahikoa. Bueno, hori ingo dugu, kopla bakoitzan bukaera. Eta, omeri pixka koloria emateko, hor, eskuartzen dauzko zuen globoak puztu ingo ditugu ontxe. Bai? Bakoitza puztu. Zue puztu globoak, eta kantua azten den momentuan bertan, globoak altxatu eta mobiliko ditugu batea da ez da, bale? Bate batek globalik ez bauka, esan duzela, ba, eskatu mesedez hor maien inguruan. Plaza hau koloretan hau globos bete behar dugu, Euskal Herriaren irudia zora luzeko plazara ekartzeko. Urbitu, urbitu dano plazara, mesedez. Kantua bukatzen dugunean, kantatzia, Frantziska daukaguan apaisan etxian grabatzen, eta argazki bapetara dago esku, eta mesedez bat behin gogara, eta bueno, esango dugu batxe, bai? Itzeki oso eskerak bat, opate bat egin oso. Bueno, dano prez. Onde horrez? Goizeko amartaldietan, hizkuntza ohiturei buruz eta 11 egun euskaraz ekimen honi buruz jarduteko. Hori esan da, eskerrik asko danoi, eta ez ahaztu 2018an hau bizi eta belarri prest izan behar dugula. Oitan da kantura. Zer gaitzik beste guztien ima.
eta jarriko gara logoa banatuko zuen zuenko. Eta hori pixkatatzea da, nogemen horretzara gerturatu, bezala bakarri sentitzen gara. Ia, tostez.